Kaixo kazetaguneko lagunak ongi etorri bideo berri batera. Gaur oso erabilgarria den tresna baten inguruan hitz egingo duzu. Lucia dauka izena eta WhatsApperako chatbot bat da. ChatGPT bezala funtzionatzen du, baina kasu honetan WhatsAppen izango dugu, beste kontaktu bat balitz bezala. Tresna hau segurua den arren, informazio eta datu pertsonalen inguruko kontsultak ez egitea gomendatzen da. Bi modu dauzkagu Lucia gure WhatsAppean gordetzeko. Web orrialdean sartu gaitezke irubebikoitz.lucia.com idatzita eta goikaldean daukagun WhatsAppeko ikonoa sakatuko dugu. Automatikoki irekiko zaigu WhatsAppa Luciaren txatarekin. Bestalde, kontaktu berri bat balitz bezala gorde dezakegu bere zenbakia. 612-288-116 eta Lucia izena jarriko diogu. Ondoren WhatsAppa zabalduko dugu eta kontaktuen artean bilatuko dugu elkarrizketa bat hasteko. Edozer gauza konsultatu dezakegu. Historiaren inguruko gauzak, artearen inguruko gauzak, adibidez. Nor pintatu zuen Beninen kuadroa eta zein urtetan? Eta hau da, bere erantzuna. Edo imaginatu Barcelona bizitatu behar dugula eta monumentu garrantzitsuenak ikusi nahi ditugula. Luciari galdetuko diot, ea Barcelona 2 egunetan bizitatzeko plana nola egin dezakean. Eta hau da, bere erantzuna. Marrasteko ere eskatu diezaiokegu. Esaldia beti horrela hasiko dugu. Imagina, eta nahi duguna eskatuko dio. Adibidez, imagina un castillo en la punta de la montaña rodeada de nieve y rodeada de caballos. Eta segituan argazki eskiniko dugu. Audioen bidez ere hitz egin diezaiokegu. Hola Lucia, quiero que me planifiques el menú semanal, recuerda que no me gustan los pimientos. Eta hementxe daukagu, aste osorako menua prest. Beste funtzio oso interesgarri bat testuak traduzitzearena da. Nahi dugun testua kopiatuko dugu eta ondoren traduce este texto idatzi eta komatxoen artean testua pegatuko. Eta hau da, bere erantzuna. Dudarik gabe, daukan funtziorik onena audioak transkribatzearena da. Jaso dugun audioa berbidaliko diogu eta segituan idatziko dugu testua. Aukera hau oso ona da audioak entzun ezin ditzazkegun tokiren batean baldin bagaude. Oraindik ez dauka euskarazko audioak eta testuak ulertzeko gaitasuna, baina ziur nago beste hizkuntza batzuendako erabilgarria suertatzen zaizuela. Gustoko dut botoia sakatu, gustatu bazaizu eta arpidetu teknologiaren inguruko berriak jasotzeko. Hurren arte!